intro down. Sorry, so yesterday I had a small problem. This part broke and it's very difficult to find it in shop, so is there any way you could make something similar? Bueno, junaiz, CNC-ko makina dauzkan enpresa horta, da, esan diate, hemendik ordu pare bat eguteko, ingo jatela, osea, pozik nau. Pieza puskatu, lau berrikin, etxea lortu, loiteko spliten, eta hoxe, guain ordu pare honetan, naiz, amezketako lau baten bideoa ikusten, lehen urten Muztala eta juntzan, eta, bueno, Mainu eta Luis ez dut asko zautzen, baino, hementxe behan espedizioko bideoa ikusten ari zen, eta segurasko beak egon dientokitatik pasa berrauket, osea, jai bide pixka sartzen ari zait. Pieza berri lortu dut, azeiro neusiablezko, osea, hau ez da buskatuko. Iepa, Spliteko barazkin merkadun gaude, eta ikararrezko aukera dago. Erezik, bideo guztin zuaitzetan ikusten hona izenak, hemen kiloa euro eta erdi nola dago, osea, imaginatuko zen nola inaizen jartzen gerezikin. Eta, bueno, lase buelta bat eman, giroa erra dago, zuzen bezala. Postuk nu nahi, goizia pasatzeko. Evo ti vića Bog ti da casa proba je neću ona umrajti. Kaj, spinovac tienes, pustaš, jel? Evo ga. Halo. Bueno, arraian merkatu gaude, eta hemen dauden urtermalai esker, azufre usaian gatiken, eulik ez omen da, osea, izazoa botatzea bazen, aberregi edan. Egi esan denak itxure oso nauk, zena alforjatan txarxamarra utziko dela eta ez dela guztua emango nituzke, nengo txipiro joik o zeo zer. Iepa, gabon! Bentxe, iluna barra ikuste etorri naiz, Spliteko txontxor batea, zoritxarrez zuaitz asko daude eta iriko bizta ez da perfektua pixka moztu itxeu, baino ikustez ze kolore politia dauden, oen iluntzen. Eta hoxe bida, ez neuken hemen denbo asko ongeatzeko asmoik, da ja hirugarren eune, bihar martxan jarri berdet, da oso guztua naiz. Egi esan Kroazia iritsi nitzenen, Zagreben oso guztua nitzen, eta gero herrialden jendea pixka lehorra irutu zitzaiten, baino